Erronka. Ikastola. Taloa. Herria. Pailazoak. Ondo pasatzea. Musika. Euskara. Laguntasuna. Auzolana. Puzgarriak. Kontzertuak. Lagunak. Voluntarioak. Jaia. Kultura. Elkartasuna. Autobusa. Hau da ikastolen jaien espiritua. Ikastolen jaiak Euskal Herriko ikastolak antolatzen dituzten festa handiak dira. Helburua ez da bakarrik dibertsioa. Euskara eta euskal kultura indartzea eta ikasle eta familien arteko elkartasuna sustatzea da. Jai hauetan ikastolak dirua biltzen dute eraikinak sortzeko edo betzeko. Eta parte hartzen dugunok auzolanaren sentimendua bizi dugu. Kilometroak izan ziren aitzindari. Eta handik atera ziren Nafarro Añez, Araba Euskaraz, Ibilaldia eta Herri Urrats. Bakoitza bere lurraldean. Guztiak ikuspegi komunarekin. Euskara eta ikastola sendotzea. Ikastolen jaiak balio garrantzitsuak transmititzen dituzte. Auzolana, elkartasuna, euskara maitatzea eta herri baten indarra. Milaka lagunek parte hartzen dute. Familiak, ikasleak, irakasleak eta voluntarioak. Altsasuk hartu zuen duela 53 urte lehen Nafarro Añez jaialdia. Nafartarren hizkuntzagatik denok Altsasura lelopean 1981ko ekainaren 21ean lehendabiziko Nafarro Añeza egin zen Altsasun. Ekitaldiak hasierako aurreikuspenak gainditu zituen eta milaka pertsona bildu ziren. Tuteran 4 aldiz ospatu da Nafarro Añez jaia, lehenengoa 85ean izan zen, inoiz baino gehiago leloarekin, 2002an muga guztien gainetik 13an taupadaz bat egin eta 19an izan argi. Urte bakoitzean lelo berezi batekin, baina beti helburu berarekin. Euskara eta ikastolak indartzea. Milaka pertsona elkartzen gara helburu berarekin. Niretzat ikastolen jaiak lagunekin ongi pasatzea da. Musika, girona eta euskaraz bizitzeko festa. Eta hori da indartsena, denok elkarrekin egitea. Ikastolen jaiak ez dira festa hutsak. Euskara, auzolana eta etorkizuna dira. Horregatik urtero parte hartzen dugu. Ikastola, gora gure ikastola. Kantatzen diogu ikastolari. Ikastola, gora gure ikastola. Baita dezagun denok.